Irail ondarruntan ere giro biziki iduzkitsua begira, gure bazterrak zoin ederrak diren hortzegun untan ere. Txirrindularitza dolutan Francis Lafargen eriotzarengatik, txirrindularien horbileko laguna gauean zendu da 78 urtetan. Garbitzen-tu eskia. Euskalgintza ere nigarrez, Michel Oronoz, zapez, musikari eta euskaltzale ezaguna zendu baita, denbora luzean Euskal Konfederazioaren buruzagia izan zen, Baionako apezpikuaren jarrera kritikatu zuen ere, hauan bilorik gabe. Arratsaldeon Donibane Luizunetik eta gaur Lapurdiko itsasaldeko eskuarari buruz solas eginen dugu, Maitena Dualdek ikerketa lan sakona egin baitu. Ongi etorri deneri. Baionako bestetan eraildako gizonezkoarekin lotutako atxilotuak Lapurdiko hiriburura ekarri dituzte eta datozen egunetan epailearen aitzinetik pasako dira. Baionako fiskalak jakinarazi duenez, 7 dira azkenen atxilotutakoak Eson eta Loira Atlantikoetako departamentuetan. 21 eta 27 urte arteko 6 gizon eta 33 urteko emazte bat. 200 polizia inguru hartu dute parte operazioan fiskalak zehaztu duenez, aurretik Baionako bideozaintza eta telefonia sistema ugariren analisia egin ostean. Informazio judiziala zabalik da, nahitara eragindako hilketagatik, arriskuan zegoen pertsona bati laguntza ez emateagatik eta krimena ez salatzeagatik. Epaileak erabakiko du datozen egunetan, espetxeratzen eta inputatzen ote dituzten ala ez. Maitena Dualde Euskal Herriko Unibertsitatean Euskal Hizkuntzalaritza eta Filologian doktorea denari, hau batez bikain cum laude nota gorena eman diote egin duen tesiarentzat. Uztariztar ziburutajunek Lapurdiko itsasegiko eskuara molde biziki sakonean landu eta ikertu du 8 urtez numaitan, tesia Charles Bidegain eta Iñaki Kaminoren laguntzarekin egin ahal izan du. Tesia egin nahi izan dut, alde batetik nire etxeko eskuara eta hori argipitxat emateko, ezken nuen Lapurdi itsasegiko eskuarari buruzko lan deskribapenik, eta alde batetik interes akademikoa bada, baina nire kasuan interes pertsonala ere bai, ze familia eta azkain ere ziburu talde horretatik etorri da ustaitzera, beraz txikitatik entzun dut bai ziburuko eskuara etxean, aita txamatxirekin, eta bertzetik handitu nahi zen tokikoa, ustaitzekoa, eta difentzia horiek entzunta, beti kuriositatea piztu zait, ikusta difentziak, eta hori, nire kasuan etxeko eskuarari eman nahi izan diot argipitxat. Eta, pentsatzen dut, orduan lana da, zientzia da, zientifikoki egiten den lan bat hizkuntzalaritza, baina denbora berian, buruan zintzuen, ez dakit, amatxi Mailuix, eta amatxi Pipinen, eta solasak edo hau horak garen zuen? Bai, biztanda, badiratu mintzatzeko manerak, bada humorea ere, bada gauza hainitz biltzen dira, biztanda nek hizkuntzari eman diot, hortan interesatu naiz, hortik aparte, bakotxaren bizitzeko manerak, hainbertza aldatu da azken belaunaldietan bizia eta egiak eta kosta batez ere hainitza kanbiatu da eta beti interesatu zaitzen zutea nolako ze bizi izan duten eta nola izan diren eta nola adierazten zuten hori haien euskuaran eta euskara hain bizia hain hori eguneroko euskuara hori. Bere tesia egiteko Maitena Dualdek 50 bat lagun elkarrizketatu ditu, Saratik Endaiarat, Senperetik Urruñarat, Arrangoitzen barna entzuten diren berezitasunak biltzeko. Nik uste goetxean, 50 izatu dena, izatu die zeraik ikatza. Gauza beharrenak, holase urtatzen zien. Ekikin etorrian zen, 24 egunen permisionia ekin, eta 8 moruan presoa, han 8 posatuto. No, bertze 8 posatu nituen,
nik uste premia bazela Lapurdi Itsasigiko euskara deskribatzeko, alde batetik ez baitzen egina, eta bertzetik azkarki do fitea kanbiatzen ari baita tokiko euskara, eta hizkuntza guztiak dira bizi direnean aldatzen, hori ez da problema, hori bizi deno aldatzen da. Baina egia da izan dela aldaketa handia Lapurdi kostan, bizkoizu dela populazioa, eta euskara ere kanbiatu da, barne aldeko euskarak badu importantzia egun, eta agian Lapurdi kostan izan da alde batetik seguraski transmisioan eten bat, eta beraz kanbiatu da fite, eta nik ez dut erraten hori txarra denik, jan bezala hizkuntza kanbiatzen dira, baina nik gogoan nuen belaunaldi hortako euskara biltzea, beraz larogoi bat urte baino gehiagokoen euskara, gure ondarea baita, eta badu importantzia niretzat horren behi ematea. Ego Lapurdiko aldaera lantzean eta sakontzean Maitena Dualdek egiazko perlak entzun ahal izan ditu. Ingarria zait ikusi dudanean adibidez Senperen, hor azken elbarrunen azken etxeetan eta nola ikusten zuten azkaingo euskara bizkitartan ondo-ondoan dute, eta haiek jaten zidaten ze difentziba da eta Senpere eta azkaineren artean azkainen dute nio, eta hori beti kondatzen dute, eta egia da markatzailetzat dutela hori palatalizazio hori, do nio egita, do lio, arraina eta azkaine eta holako entxepluak. Pilota baita, hemen pilota plaza eta holakoak. Egia da, maiz eskualdunek aipatzen du, gure herrian hola erraten dugu, zuek hola erraten duzu, baina hori importanta da, bestan da, baina zure lana aratago doa, ez? Begiratu ditut, deskribapen bat egitea izan da, albezain eta zehatza Lapurdi Itsasigiko euskarari buruz, beraz euskeran, nola euskatzen den, baita morfologiaren aldetik, izenaren morfologia, ditzaren morfologia, eta sintaksia ere bai, eta gero ondotik egin dudan lana da, entxatzea ikustea zein diren edadura horiek, berrikuntzenak, berrikuntzen edadura zein izan den, berrikuntzak aipatzen ditugunean, izaten aldira mazazpigarren mendekoak, domezortzigarren mendekoak, eta behan dira berrikuntzak, hizkuntza aldatu dela, eta ikustea zein izan diren berrikuntza horien edadurak, eta interesgarria da Lapurdi kosta, bidasoaz beste aldeko mintzuekin ere badua heman ertsia, eta sumatzen da, entzuten dira alako hizkuntzaren aldaketa horietan, ikusten da nola edatu den, eta ze heman izan duten bai Saratarrek Zugarramurdikoekin, bai arrantzaleek konpasione ahemana izan dute Gipuzkoarekin, ezagutzen dituzte ere Bizkaiko hainbat portu, eta izigarri interesanta da, uste dut geografikoki duen kokaeragatik Lapurdi kostaren euskara. Orain arte Lapurdiko itsasaldeko euskarari buruz lan sakonena egin zuena, Louis Lucien Bonaparte hizkuntzalaria enperadorearen iloba izan zen, orain Maitena Dualderen ekarpenak ere kontuan hartu beharko ditugu. Pozandia da, edo ahotasun puntu bat ere bai ikustea, klub horretan sartzen lehen zangoa eman dudala gutienez. Uztaritzeko ikastolako ikasle hoi hau erakaslea da orain, Parisen, La Sorbonen ibilia, orain Bizkaian, Leioako unibertsitatean lan egiten du. Konten naiz, nola ez, baina lana ez da ahunt finitua, izan da pauso bat, urrats bat, inka bat, eta orai nahiko nuke bai segitu belan hori sakontzen, inguruko euskara ere aztertzen zergatik ez. Abenduan Euskararen nazioarteko egunaren karietarat Maitena Dualdek mintzaldia eskainiko du bere lanaz hitzordua Donian Eloitzunen. Animus Anima hola deitzen da Maialen Errotabereren diska berria, ardatzen nagusia emazteak berdintasuna, generoa, nor naizni gogo eta andana kantuz. Berriki Angelun izan dugun kontzertu hontan, eta orziraluntan kantaldia eskainiko du Zaratamon Bizkaian Loraldia Festivalaren karietarat.
Itzordua Zaratamoko kulturetxean ortziralean arratsaldeko 7:30 Jaun Andereak egon ongi, eta bihar arte.